Arratzaldeon ikusen zu lesarien guzti hori lesamatik, hementxe gagoz, atletiken entrenamentua emoteko zai, badakizue, partidu bezperan, azkenengo entrenamentu emoten daugula, eta hementxe gagoz, zeueri, Bizarko partiduari begira egingo dan entrenamentu honetan. Atletik Betis, arratzaldeko 6:30 Samamesen, eta partidu horreri begire atletikek egingo dauan azkenengo entrenamentua hementxe, emango dugu, badakizu lehenengo 15 minutuak emoten dugu zala. Arratzaldeona a todos y a todas, decía que aquí estamos una vez más retransmitiendo el último partido de la semana de cara al próximo partido que se jugará mañana en San Mamés contra el Real Betis Balompié, partido que comenzará a las 6:30 de la tarde y aquí estamos en estos momentos en Lezama. Acaba de empezar el entrenamiento, bueno, todavía no ha empezado, veis los jugadores que están saliendo al terreno de juego y como comentaba, estaremos aquí en los próximos 15 minutos. Bizarko partiduari begira, ikusiko dugu ia Gaizka Garitanok zelako deialdia emoten dauan, baina albiste pozgarriena atzo etorri izan. Raúl García talekide guztiekaz batera entrenatzen iribil izalako, eta hortxe ikusten dugu Raúl García bere talekide guztiekaz batera, bota naranjaekin ikusten dugu, ia, bueno, antxe baloiagaz dago ziru jokalari, eta Gerai Alvarez, Unai eta Raúl García dira, hortxe dozu ezeun irudietan Raúl García. Albiste pozgarria, horrek esan gure dau, Raúl García, gaurko entrenamentua be osorik egingo dauala, eta Gaizka Garitanok gura izenezkero deialdian sartzeko moduan egongo dala. Gainontzeko jokalaria be badatoz, hortxe Jago Herrerin, atzo bere urte bedetxe une izan zen, zorionak Jago, Dani Gartzia eta Iñaki Williams be badatoz, apur bat atzerago, beste lau jokalari, Peruno Laskuain, Mikel Rico, Mangalaburretan datorlako, horregaitik ezagutzen dugu, gule gitxi dugu eta Mangalaburretan dator. Ale Remiro eta Ibai Gomez badator, onio beste jokalari asko gelditzen dira. Beraz, Bizarko bajak, Aritza Duriz, Inigo Lekue, horrek fijo izango dirala, horrek ez dira egongo, eta ikusiko dugu ja nortxo gehiago datozan, Oskar de Marcos eta Gorka Guruzeta beba datoz, ja futbol zelaian sartzen, eta Gaizka Garitano be lastar etorriko da, Beñat Etxebarria, oraintxe eskailerak bajatzen ikusten duzu, Anatzean beste hiru jokalari datoz. Bideo sasoia izan dabe, arratzaldeko 6:00 gitxiagotan hasi dabe, bueno, eurentzako entrenamentu dana. Guretzako futbol zelaian hasten dabe lan saioa, baina eurek, bueno, entrenamentua bideoarekin hasten dabe eta bideoa arratzaldeko 6:00 gitxiagotan hasi dabe. Mikel Valenciaga, Ander Kapa eta Markel Susaeta datoz, orain Inigo Kordoba dator eskailarrak bajatzen, eta hurrengoa natzean eskailara bajatzen ikusiko duzuena, oraintxe bertan ateti sartzen Gaizka Garitano eta Inigo Martínez. Beraz, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 19, ondio gehiago falta dira, beste lau bai, antxe datoz beste laurak. Iker Muniain, Núñez, Iturraspe, eta ia laugarren ordanan kasetaria bezarkatzen, edo lagunen bat topedo bidean. Bueno, entrenamentua orain txasiko da, hortxe dozu ja jokalariak beroketa zeioak egiten. Eta beraz, 3 atezainak, 3. Gehi orain azkena datorrena Juri Bertxitxe da. Juri Bertxitxe 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, eta 2, eta 4. Beraz, baja 2 izango duguz, Leku eta Aritza Duriz, gainontzeko jokalari guztiak, bueno, deialdian sartzeko moduan egongo dira. Badakizue Gaizka Garitanok gero entrenamentu ostean, deialdia eskaini horretik prentzaurreko emoten dagoela, eta gero deialdia eskainiko dago. Partidu berezia, aste berezia, Atletikek Betisen kontra jokatuko dauena, eta guk Atletik Betis partidu bagoratuko dugu, hori bai, urte asko egingo dugu atzera. Atletik txapelduna, asko igual ezagutu baino, ezagutu neupe, Jaio Bezinen egingo, Atletik Javier Clementeren ajuntera, txapeldun izan zanean,
Betisen kontrako partidu bat gogoratuko dugu. Bideo horrek audiorik ez dauko, baina nik uste dut merezi dauela partidurik ikustea. Atletik Betis, Atletik txapeldunaren laburpen bat ikusiko dugu.
Hortxe izan dozue, Atletik eta Betisek, 83. denboraldian jokatutako partidua. Bitu zenbat euri egin dauen, zenbat urte pasau deiran. Estadistika ikusik, Atletik eta Betisek jokatu da esan partiduetan, esan Atletikek Betisen kontra joaneko itzulian, 5. jardunaldian jokatu dela Benito Villamarinen. Irailan izan zen, irailaren 23an eta Atletikek eta Betisek bina bardindu eben. Gogoratzen gara, Atletik utz eta 2 irabazten hasi zala, Markel Zuzaetak txartel gorria ikusi, lehenengo zatiaren amaieran eta Betisek bardinketa lortu ebala. Samamesen, pasadan urtean, edo aurreko denboraldian esan gure dut, Kuko Ziganda entrenatzaile zala, 36. jardunaldian jokatu ben Samamesen. Maiatzaren 5ean izan zen, eta Atletikek 2 eta utz irabazi eban Betisen kontra. Eta joanekoan, Benito Villamarinen utz eta 2 irabazi eban Atletikek, abenduaren 22an jokatutako partiduan. Hortik aurrera zer, orain dela urte bi, Samamesen 2 eta 1 irabazi eban Atletikek, eta Benito Villamarinen 1 eta bapez galdu gendun. Beraz, Samamesen jokatutako azkenengo partidu bietan Atletikek 2 irabazi dauz. Igaz 2 eta utz, eta orain dela urte 2 eta 1. Decía en euskera que el Atleti ha vencido los 2 últimos encuentros en San Mamés jugados contra el Betis. El año pasado, con Kuko Ziganda en el banquillo, el Atleti ganó 2-0, y hace 2 años con Ernesto Valverde con Chingurri. En la jornada 34 fue un 27 de abril, un 27 de abril del 2017 el Atleti venció 2-1 contra el Betis. Por lo tanto, los 2 últimos años el Atleti ha ganado en San Mamés. Estadistika ikusik, Atletikek etxean, 3 partidu irabazi dauz, azkenengo 5 partidutatik 3 irabazi doguz, 1 bardindu eta 1 galdu. Irabazi doguzan partiduak, Sevillari 2 eta utz ligan, 1 eta utz Gironari ligan, eta 4 eta utz Hueskari kopan. 1 bardindu, Valladoliden kontra bana, eta 1 galdu, Sevillaren kontra kopan 1 eta 3. Decía que el Atleti en San Mamés, en los últimos 5 encuentros disputados, ha ganado 3, 2-0 al Sevilla en Liga, 1-0 al Girona en Liga y 4-0 al Huesca en Copa. Ha empatado 1, el empate a 1 contra el Valladolid en Liga, y ha perdido otro, que fue 1-3 contra el Sevilla en Copa. Betisek etxetik kanpora azkenengo 5 partiduetan 1 irabazi, 2 bardindu eta 1 galdu dau. Irabazitakoa, Espainolen kontra 1 eta 3, 2 bardindu, Errealaren kontra 9etan, bina, eta Dudelank talderen kontra Europa Ligen. Eta 1 galdu dau. Betisek partidu 1 galdu dau Benito Villamarinen jokatutako partiduan. Decía que el Betis, fuera de casa, tiene una victoria que fue contra el Español, 1-3 en las últimas 5 jornadas. Ha empatado 2 partidos, contra la Real Sociedad en Anoeta y contra el Dudelange en la Europa League. Y ha perdido un partido, fuera del Benito Villamarín, como decía, en los últimos 5 encuentros. Ganera hau aste berezia da, baita ben neskentzat. Neska gogoratu egoaztenean Samamesen jokatzen da bela. Atletico Madrilen kontra Erreginaren kopako partidua izango da, egoaztenean 7:30 eta Atletikek behin eta barriro esan dau. Samamés bete gure dauela, edo Samamesen giro ona gure dauela. Decía que esta semana también es importante para el equipo femenino. Disputa el miércoles un partido de Copa contra el Atlético de Madrid en San Mamés, y el club, como no, quiere que San Mamés presente un aspecto formidable. Eta horren ganean be bideo txikitxo bat daukagu zeueri irakusteko.
Asteazken honetan, San Mamesen Atlético de Madrid. Este miércoles en San Mamés, a partir de las 7:30 de la tarde, Atlético de Madrid. Partido de Copa y a ver si nos animamos todos. Recordad que todos los socios con vuestro carnet tenéis 2 invitaciones en la página web del Atleti. Bazkide guztiak, karnetakaz batera daukazuez zeuen gonbidapen bi. Hortxe atezainak, Alex Remiro orain atepean, eta Unai Simon eta Jago Herrerin entrenatzaileagaz batera, 3 atezainen entrenatzailea dozue.